6-5 irabazi eta galdutako bakarra 21. Martinez de Irujo eta Zabaleta lider berriak dira, Arretxe eta Bejinori estoasun handirik gabe irabazi eta gero. Ez dute hala ere zintzarri aldez aurretik Jonai, iaz Irujo final aurrekoetatik kanpo geratu zen, jarraian 4 partidu irabazita. El año pasado también el comienzo del campeonato pues fue muy bueno, ¿no? De estas cosas no se acuerda nadie, solo me acuerdo yo, ¿no? 6. Jardunaldiarekin batera etorri da Bengoetxea eta Beroitzen lehen porrota aurtengo txapelketan. 2 jokaldi eztabaidagarrik erabaki zuten asteburuko lehiarik estuena. Nik uste jugada pare bat hiru izan du diela guri kalte indiunak, eta bueno, 2 tanto importante izaten die, ez? Egungo txapeldunek zuzendu egin dute norabidea lan eskerga eginda. 4. garaipena jarraian lortu dute eta 4-3, 22 eta 20ko emaitzarekin. Duena duelatzean Aimar Olaizolarekin kontatu beharra dago erakustaldia eman zuen atzo Ibarren, González eta Zubietaren kontra. Puntu oso importante da, baina handikan beste 4 bost bat irabazi barrak izango dira eta oso zaila izango. Galdu izanagatik, nabarmentzekoa Jaunaren gaztearen debuta lehen mailako txapelketan eta Pablitok eta Albisuk lortutako 2. garaipena. Sailkapenean, 5 puntu Irujo Zabaleta Bengoetxea Beroizentzat, 4 Titin Merino 3 dituzte, Olaizola Zabalak eta Xala Barriolak, 2 Berasaluze Albisuk eta bana González Zubietak eta Arretxe Bejinok.